Iritsi da olimpiar sua suontziran. Hoy baino ekitaldi soiagoarekin hasi dira Tokioko olimpiar jokoak. Bertatik bertara jarraitu zuen atzoko irekira ekitaldia Jakis Goikoetxea, berriako berri emaile bereziak. Bere hitzetan luzea eta tristea izan zen, garaiz eta lekuz kanpokoa. COVID-19ak guztiz baldintzatutako ekitaldia izan zen, 78.000 ikusleentzako edukiera duen estadioan, 950 bat gonbidatu besterik ez ziren egon. 4 ordu iraun zituen, eta pandemiaren ondorioak aipatu bazituzten ere, ez zuen protagonismorik izan. Estadioaren kanpoan jokoen kontrako protesta egin zuten 100 lagunek, eta haien oihartzuna estadio barrura iritsi zen. Pandemia garaian kaleratutako inkesta guztien arabera, japoniar gehienak jokoen kontra daude, eta berriro atzeratzea edo bertan bera ustea nahi dute. Euskal kirolariei dagokionez, Virginia Díaz izan da jokoetan parte hartu duen lehenetariko bat, eta primeran hasi du txapelketa. Arraunean lemazainik gabeko bikoteko proban ari da parte hartzen, hain nazi kataluniarrarekin, eta finale erdietarako sailkatzea lortu dute. Bestetik, txirrindularitzako errepide proba izan da gaur. Bertan parte hartu dute Joni Zagirre, Gorka Izagirre eta Mar Fraile euskal kirolariek. Richard Carapaz ekuadortarrak irabazi du urrezko domina. Izagirre anaiak eta Fraile atzean geratu dira, domina postuetatik urrun. Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Nino Salud-Batze. 1988an hasi zuen ibilbide olimpiarra. 19 urterekin eta 52 izango ditu Tokion. Olimpiar jokoetan parte hartze gehien dituen emakumea da. 3 domina olimpiko lortu ditu, urrea eta zilarra Seulen eta brontzea Pekinen. Salud-Batze ezaguna egin zen 2008ko Pekingo Olimpiar Jokoetan. Podiumean zeudela besarkatu egin zuen bigarren sailkatua, Natalia Paderina errusiarra. Bi herrialdeak gerran zeuden Hego-Osetian. Salud-Batzek 3 bandera defendatu ditu Olimpiar Jokoetan. Aurrena Soviet Batasunarena, gero talde bateratuarena eta azkenik Georgiarena. Beste bitxikeria bat ere badu. 2016ko Olimpiar Jokoetan, 18 urteko semeak ere lehiatu zuen tiro olimpiarrean. Estadio Nazional berrian eman zitzaien hasiera atzo Olimpiar Jokoei. Hori izango da estadio nagusia, eta 1964koaren gune berean berrera iki dute. Irekira ekitalia ez ezik, itxiera ekitalia ere han izango da, eta baita besteen bat kirol jarduera ere. Baina Tokioko Olimpiar Jokoak zerbaitetan nabarmentzen badira, datu deigarriengatik nabarmentzen dira. Egoitzak ere asko izango dira, 43. Hortaz, Estadio Nazional berria zarago, beste 42 egoitza ere izango dira. Bi gune nagusitan kokatuko direnak, ondarearen eremua batetik eta badiaren eremua bestetik. Azken hori da gunerik handiena, 13 egoitza osatua. Bigunen baturak infinituaren ikurra sortzen du, jokoen iraganaren, orainaren eta geroaren arteko lotura simbolizatuz. Gune hori ez gain, beste hainbat egoitza ere izango dira periferian, baita Tokiotik kanporen. Saitama, Yokohama, Fukushima, Sendai, Sapporo, Enoshima eta Izu hirietan hain zuzen. Egoitza horietatik guztietatik, 24 aurrez eraikita zeuden, gainontzekoak ordea, Olimpiar Joko hauei begira sortu dira. Batzuk handi baterako bakarrik erabiliko dira, baina beste batzuk iraunkorrak izango dira. Datozen egunetan, egoitza horiek hartuko dituzte Olimpiar Jokoak,
eta kirolez kirolez ezik iri-ziri bidaiatzeko aukera ere emango digute. Beti jarraitu eten azterketa bat izan da, eta, ostra, azkenen beti ikusten una amets bat bezala, ez, joku olimpikoetan egotea, eta, bueno, lehengo asten deitu ziaten bigarren joku olimpikoetarako hautatua izan ezela, eta ia esan oso pozik. Rioko joku olimpikoetarako ia esan presio handiarekin bizi izan itun, ez azkenen, banekin han egoteak, bueno, nire ametsarekin jarraitu ahal izatea lagunduko zidala, eta bueno, dena eman un bidean plaza hori lortzeko eta bueno, Riora ja nahiko nekatuta iritsi nintzen. Uste dut orain momentu oso desberdin bat bizitzen ari naizela. Talde profesional batean nago, uste dut beste bi urte seguraski jarraituko detela txirrindularitzako mundu honetan. Eta bueno, uste dut momentu oso desberdina nagoela eta uste dut pres nagoela uste lasterketa hon bat egiteko. Pertsonalki irabaztea ia esan uste zaila dagoela. Ikusi dut beti nire bizitzan zehar puntu bat hobeto ibiltzen direla beraie, baina bueno, azkenen lasterketa raro bada, ze bakarrik 64 partatuko dugu. Beraz, ez dakizu inoiz ze pasa daiteken. Uste mentalki prestatu behar gehala, ze COVID-arekin oso horre izango da. Hotel batean egongo gea, gelatik irten gabe. Bakarrik entrenatzeko aterako gea gelatikan eta uste mentalki preste egon behar gehala horrelako bizipen bat aurre egiteko.